Mendillorrin, auzo ia-ia berri bat da, ez? Ez dakit, orain dela 20-25 urte hemen ez zegoen ezer, eta bueno, egin zuten auzo bat, eta orduan horregatik auzo gazte bat da, ez? Jende gazte asko dago hemen auzoan, eta egon gara hemen, eta oso pozik, ez? Nik uste dut jendea gogoarekin dago, hitz egin du asko, esan dute, bere gauzak, ez? Hemen badago, problemak edo arazoak badago, en dotaciones, ez? Ez dakit. Eta, bueno, jendea ikusten da, pues oso implikatuta dago, jende gazte asko dago, eta gu oso pozik hemen egoteagatik, bai. UPN egin dute aurrekontuak eta aste honetan, eramango dute plenora, eta gu ez gaude batere ados, bere aurrekontuetan, ez? Badago, bueno, egingo dugu gu, gure partetik egingo dugu enmienda a la totalidad bat, eta ikusi behar da zer pasako da datorren plenoan, baina gure ustez, aurrekontuak, ez zait bat ere gustatzen edo onartzen, eta horregatik, egingo dugu hau. Planteamendua, presupuestoan badago gauza asko, ez? Baina, agian guretzat gauza importante bat da, partizipazioa, ez? Gu uste dugu oso importantea dela, jendearekin hitz egitea eta beren irizpideak eta bere iritziak, kontuan hartu, ez? U P N-ko aurrekontuak, U P N-ren aurrekontuak beti egiten dute gauza bera, ez? Ez dute ezer egin, bueno, ez dute hitz egiten jendearekin, eta, gure ustez oso garrantzitsua da, haien irizpideak, ez. Bai, egon gara iaia auzo guztietan Iruñean, eta batzarrak, nahiko pozik gaude, ez? 20, 30 edo, lagun bildu dugu, eta, jendea, bere auzoen gauzak, komentatzen digu, ez? Bakoitza bere gauzak, baina, jendea oso ongi hartzen du hori, hitzaldiak, eta, guk ere, pozik, ez. También, en el tema de comisiones de cosas que por lo menos sobre todo en lo que es la administración funcionaba mucho, ¿no? De hacer una comisión de tal. ¿Cómo podríamos hacer para que la gente se interesase por esto? Porque al final es lo que mueve todo. Quiero decir que es una cosa ya iniciada, que se ha hecho un gasto, es que ya es doblemente. Una cosa es que retires un presupuesto. Pero bueno, lo que es la historia de los presupuestos participativos fue una burla aquí, fue una burla en la Rosalía y yo creo que... No, tanto Iruña como todos los pueblos de alrededor, qué panorama se queda, porque claro, el patrimonio de todos los pueblos se ha acabado. El Aranzadi es que es el pulmón de la zona y si se lo cargan, ¿qué pasa con esa historia? Mira las cámaras que hay aquí en el lago, las pedazo de cámaras que hay. Es a ese trinquete y a esos precios que tenemos que pagar para hacer uso de ese servicio y a las dificultades que tenemos en el barrio.